Bueno, gure begia propioa esaten dezuenean, nik ulertzen dez zer esan nahi dezuen, baina ez da bat ere erresa, eta gaina apostua danean digitala eta geroz eta gehiago pantailaren bidez irakurtzen dugunean, ez da bat ere erresa gure hori uztartzea saretan geroz eta basatiagoa danen nire horri, ez? Ezakit hor borroka handiak ere edukiko dituzue, ez? Ze feedbacka ere zuzenagoa da hainbat inguruan. Bai, nik sare sozialekin nik uste, denbora gutxien gauzak asko aldatu dira eta presazko informazio hori sareetatik jasotzen dugun hori. Dena da urgentea, dena berehala jaso behar duzu eta ondo, eta ez bazaude hor, ez zaude, ez? Eta nik uste hori hortaz ere pixka bat gogoeta egin degula, eta bai, importantea da, hor egotea, noski, baina nire ustez importantea da ere gauza pausatuak egitea. Ze azkenean, hainbeste informazio jasotzen dugu, pixkat anestesiatuta bezala bizi gela, ez? Eta azkenean astu ite zaizkigu gauzak. Sartze zaigu berehala eta badijoa, ez? Eta orduan hor erdian kokatzea gure burua, eta guretzat importanteak dian gauzak patxada, kazetaritzak usten duen patxada horrekin kontatzea, hori gero eta importanteagoa dela iruditzen zait. Imaginatzen dut oso hitz onak izango dituzula, baina uste dut irakurketa serio bat eginda aritua garenaren aldetik, euskarazko prentsak izan duen garapena oso handia izan da. Zu orain Berria egunkariko zuzendari zara, baina inguruan euskarazko hedabide asko dago. Zuk sektorean nola ikusten duzuela oro har? Nik esango nuke sektorea bea oso indartsu dagoela. Kalidadea izugarria daukala, eta gero ez zaiola konpensatzen kalidade hori ez, kanpora begira, azkenean beti daukagu, beti gabiltza arriskuan. Biziko otegean, ez gian biziko, ez? Beti itolarrean, penurietan, ez? Eta nik uste hori hortaz, askotan frustrazio bat ere sortzen dula, baina kalidade aldetik izango nuke ez daukagula inoren inbidiarik pasa behar, eta esango nuke ere guri gehiago kostatzen izan zaigulako ere, plus bat ere badaukala, ez? Eta gaur egun edozein ez Berria bakarrik, Berria beste edozein aldizkari hartu eta sekulako kalidadea topatzen duzu. Elkarrizketa honetan aipatu duzu eta askotan aipatzen duzu talde lanarena. Hori praktikan nola gauzatzen ari zarete zuek talde lanarena? Berez, egiturak beak taldean egiteko aukera ematen dizu, eta nik uste askoz aberatsagoa dela, aberasgarriagoa egunkari batentzat, edo dozein enpresatan ari zehala, denon ekarpen hori. Nire kasuan, nik ez dakit bakarrik lan egiten. Izango da, askotan zalantza asko dituztelako, edo planteatzen ditudalako, edo gustatzen zaitelako, planteatzea ere, badago jende bat askoz ere ziurragoa dana, eta ingo dugula. Ni beti, nola ingo zenuke ez, eta nik zerbait esan da beste batek ez, horrekin aportatu niretzat hori oso aberasgarria da, eta gainera lan egiteko erosoa egiten zait, naturala egiten zait. Eta gero gurea bezalako, eta orokorrean euskal prentsan, gure lantegietan ez, iruditzait alabeharrez ere, hola funtzionatu behar dugula. Ez dago, ez dakit beste edozein lekutan dagoen mailaketa, edo ez dakit, ez da horizontalagoa dela iruditzait lan egiteko modua.